Ongi etorri Euskal Herria, klaken bigarren demoraldira, kabala saiora, saio berria, eta, bueno, aurreko demoraldian podcastak apurrak luzeak izan ziren, aurten motzagoak izango dira eta hemen txegaituzue, programa berri honekin, Euskal Herria entretenitzeko asmoz. Eta bakalariak utziko digu aurten hemen ibiliko gara urte osoan zehar saioa prestatzen, eta eskerrik asko da bakalera burgesiara gertatzen ari gea. Ze ondo, badakizue instituzionalizazioa ere bada gure branda, ezta? Eta, bueno, gero ikuste duzuenez ere oso plato berria sortu dugu. Hau dana gurea, hau eta bakalerarena. Eta beraz gaur lehenengo saioa eukiko dugu, eta intentsitateari buruz egingo dugu. Ze gai interesgarria horretik jantzen naiz ere La Rosa Pamposaz, ez? Oso intenso. Eta hortarako klaketik bertatik dator gure lehenengo gonbidatua, eta kontatuko digu bere esperientzia intensa bat izaten agian ez da. Bueno, ikusiko dugu. Eta hortarako goazen ongi etorri ematera Laurari. Ongi etorri! Happy Magi, zer moduz? Kaixo, Laura, primera antazu, ikustezu zerako set politan gauden? Eske, geratu zaigu politja, Oso polita egia esan. Incluso mainstream, badirudi produktora bat dagoela gure atzean eta guztiz. Klak produktorak. Onenak. Bai. Zer moduz zaude, zelan sentitzen zara gaur? Gaur aserre, baina lasai beti nago aserre. Beti? Osea, ni uste dut hola jaio nintzen, eta horrekin bizi behar naiz, eta jazta. Osea, ni ikusten zaian oso alai eta hori, baina barrutina oso super aserre. Bakizu muñekito gorri hori sutan jartzen dena. Ai, bai. Egunero horretu guztira. Hor daukazu sutan. Bai. Aizu, baina su aukitza barruan, esaten dutenez, ona da. Bai. Eta gaur zehazki noren aurka zaude aserre, esan dezakezu, edo pribatua da? Eske nik uste dut, esaten baldin bat eta Audientzia Nazional etorriko da nire etxera, eta gainera nik uste dut tabakaleran ezin degula esan. Orduan, hobeki niretzako. Bale, orduan komenigarriago da, pribatuki, mantentzea orduan aserre senditzen gara. Bai. Eta, aizu, zure eskutartean bolsatxo bat ikusten dut, zer da hori? Ze uste ez du dela, hola. Hola jarrita. Zakit ikusten txuria, zetazkoa, zetazkoa izango, eta da. Politxe bada, Sexia. Hori da, gustatzen zait hitz hori erabiltzea. Ekarri dut satisfaiarra, baina platano melonekoa. Osea, platano melonek ez du ordaintzen produktu hau, baina nahi badu patrozinatu, pues gu alde gaude. Eta ekarri dut, porque badakizu, historikoki ukatu zaigula sexualitatea emakumezkoei, eta beti ez da izan gure eskubidea, baina erotuta baldin mazaude, da txorta egiten dezulako oso gutxi. Egia da, gutxi egin. Bai, beraz, ekarri dut, ze intentsitatea denez gaia, pues uste dut ez dago ezer intentsitagoa sexualitatea baino. Bueno, barkatu, bale? Euskaldun berria naiz. Ordaindu dut 4. matrikuloa aekan, osea, lasaitu zaitez hashtag Euskal Astunok, ikasten ari naiz eta poliki hobetzen ari naiz. Hori da, eta hau ere bada deialdi bat, horretzen baldin badu patrozinatu zure euskera irakaskuntza, mesedez, diru hori onartuko dugu, ez da? Bai, hashtag Euskal Astun baten aserretzen baldin bada nire euskararekin, ordaindu dezaken ere matrikula oso garestia delako, bale? Hain txarra baldin bada euskera, mesedez, lagundu alfabetatzen. Bai. Hori da, finantziatu Euskal Jaurlaritzak ez dulako apenas iten. Zer izango den Euskal Herria aeka gabe? Bueno, utxiko egu airean. Bueno, berriro esango dugu eskerrik asko aeka. Eskerrik asko aeka. Orain goazen berriro gaira, orduan. Aipatu dugu histeria, ez da? Histeria, tratatzen zarako azkenean kontsoladoreak edot, histeria tratatzeko ginen. Histeria zu bakizu zer da? Ni badakit Freudi bururatu zitzaiola termino hau. Eta zan emakumezko gaixotasun mental bat, rollo oso gaizki gaude burutik, eta asmatuzun esateko gure uteroa zegoela buruan. Jo, ez ondo, ez da? Uteroa buruan. Bai, evidentemente gure uteroa bakarrik, gure arazoa zen, eta horretarako berez asmatu ziren vibradoreak jeisteko bere lekura. Sinesten dut, bueno, nietzako da beste zapalkuntza bat,
esateko emakumezkoak ez gaude burutik sano. Bada, egia esan. Que ez gaude, baina ez da horregatik. Esan nahi, txortan gaizki edo ondo egin, ez dut usta gaitu nik hortala baldintzatu, ez? Baina, bueno, eta adibez histeria, ni aurrekoan, enteratu nintzen, utero esan edura histerrek antzinako grekeraz. Orduan, histeria erotzen danean hitza, uterari buruzitze egiten. Bai. Zala, bakarri emakumezkoak edo utero duen pertsonek dakat histeria. Besteak, pozik, bere bizitzarekin, eta dia munduko honenak, eta jazta, hori da. Historia kontatu diguna. Histeria. Bai, adibidez, niretzetakoa naiz. Orduan, behatu duet Euskaltzaindian zenan definizioa. Ze, aurketu badagoela histeria hitza Euskaltzaindian. Zaila da, ze normalean Euskaltzaindiari kostatzen zaio lako terminoak sartzea, Nik uste horregatik dagoela. Norbaitek eskatu du edo. Edo dago, apurat atzera pauso bat badarako. Bai. Hor, daude bi azepzio, eta lehenengoak diona da medikuntzako termino bat dala. Eta nerbioen eritasuna, ikusmenaren nahasmendua, espasmoak, paralizia eta nerbio krisiak besteak beste ezaugarri dituena. Eta gero bigarrena da irudikatioa, hau da metaforikoa. Orduan, hemen ez du generorik aipatzen, histeria. Baina, zuko nahi fetentzun alduzu gizon histeriko bat? Ez, ni bakarri irudikatu dezaket emakumeak. Bakarri etortzen zait burura, Hollywooden mitiko irudia emakumea oiuka eta gaizki pasatzen, gainera gaizki pasatzen. Eta ezin dut irudikatu gizon bat, ze ez dakit, badirudi ez direla histerikoak. Bai, zoritxarrez hola da gure irudikapen kolektiboa. Eta, bueno, zu emakumea zara, eta histerika bat zara, edo ez, edo galdera hobea, intensa bat zara? Bueno, nik uste hemen etorri naiz mono honekin, agian dago norbait ez dagoela ikusten baizik entzuten Spotifytik, orduan karriet mono bat kriston eskotearekin, porque nik aldet hori egin. Hori da. Eta hemen ikusten da nire tatuaje onena, dela 14 zentimetroko daga bat, justo bularren erdian, orduan esango nuke pixka intentsa banaz. Bai, egia da, 14 zentimetroko daga bat eukitza bularrean sartuta, tatuaje modun badela oso intensoa. Bai, eta oberena, eske tatuatu nun, pasan nun epoka oso txarroat, eta tatuatu nun gerora. Ez hasteko ze gaizki pasan nun. Masoka pixkat bana izan. Aizu, baina ondo dago, ez oroitzeko ere pasa duzun garaio ilun hori nolakoa dan eta dana. Bai. Eta niretzako da nire tatuaje agian importantena. Ez politxena, baina bai importantena. Beraz, bana ez intentsa bat, de hecho, beste tatu bat emango dizut. A ber, hemen informazio larri gabiltza. Bai, eske aurreko egunon pasan un super gaizki, ez dakit zergatik, baina egon nintzen super triste. Eta egon nintzen egun osoa sofan, Pakita Salas ikusten, benetan, evidentemente hori da munduko gauzarik onena. Eta galdurun pixkat ahotsa. Zu gogoratzen duzu nola dago abeslari bat dela eskualidoa eta galduzun ahotsa behin oso triste zegoelako, orain dago txertoen kontra. Ai, bai, sonatzeit izena, Miguel Bosé izan daiteke. Bale, izan daiteke, eskeni fasisten izenak ez ditut gogoratzen, eta bera, daramatza 30 urte drogatzen, baina esaten dut ahotsa galdu dula disgusto batengatik, bueno, ni galdu nun benetan. Orduan, nik uste pizka... Drogak ez ditugu hemen guztoko, bale? Argita garbi, mesedez. Ez drogatu, eta egiten baldin badezu esan komentariotan, bale? Eskerrik asko. Eta hori, eta galdu nuna hotza, tontakri batengatik. Pakita Salas ikusteagatik. Bai. Aizu, baina, tontakiri izango baina, arrazoi hona da behintzat, ez? Ez ez du galdu ahotsa behintzat gizon batekin diskutitzen, hori okerro izango zen? Eske kontatu dizuna, egoera oso txarra pasanola, ezan izan gizonen batengatik, sin mas, elkartuz zen gauza pilan ere bizitzan, baina pile bat, eta batean supergaizki, eman zidan bajoi bat, eta hon nintzen, pues, denbora luze, pentsatzen eriotza zala, erabaki onena. Baina, bueno, jazta, ongi nago. Behintzat, zu, etapa hori pasaba duzu, eta behintzat, ez baduzuela ikusten, ondo dago. Baina, egia, eta gainera, hor eukitzen marka ere bai,
apurat oroitzeko pasadezuna, eta bakizu, sanzuna Kelly Clarksonek, what doesn't kill you makes you stronger, ez zaitunak akatzen, sendoago egite zaitu. Horixe. Osa, bai, eta orain, pues ja, eriotzaren inguruan hitz egin dezake superlasai, eta gorrotatzen dut jendea ezin duna entzun eriotza hitza, porque bada jende batzuk, esaten diozula, nik hil nahi dut. De koña, ez? Betikoa. Zer moduz, hil nahi dut. Eta jende hasten da, ez esan hori ezakize, eske nik ez dut esaten benetako komentario bat. Da, nire komentarioa zerbaiten inguruan, eta niretzako eriotza da zerbait banal, bizitzaren zati bat. Bai. Eta hasi behar ulertzen, eriotza ez dela zergatik izan zerbait oso negatiboa. Batzutan batzuk hil dira eta favor bat egin dute. Izan daiteke, baina horrela agian badaukagu gure generazioak badaukan beste ikuspuntu bat ez bizitzaren apur bat nihilista ezak nola dituko diogun. Baina komentarioak zaten hil nahi dut. Noski humore puntotikan egiten da, baina nik uste badaukala agian izango zen interesgarra aztertzea gure generazioak zatik erabakitzen hori. Baina adibidez ere, izatea olako espresioat bada intensiaren adierazle bat, ez da? Bai. Zuk zer uste zu ingo zula adibidez, beste ezaugarri ongo ziren intensidadea deskribatzeko adibidez, zuk uste duzun? Ez dakit, baina gorrotatzen dut gaizkina honean norbaitek bereziki nire bikotea, esatea. Bueno, baina atera hoetik, ezin detela ateratzea hoetik. Eta ez dut nahi. Eta ez dut nahi, hori garrantzitsua da. Eta egon nahi dut moierekin Candy Crushean jolasten, eta gainera gustatzen zait tristea egotea. Pila bat gustatzen zait, disfrutatzen dut pila bat. Haserre triste, emozioen abanikoa handitzen, ez da? Bai, baina eske tristea egotea da como bizirik nago, porque eske positiba ez naiz. Orduan, triste egotea da como nire benetako nortasuna. Eta pila gustatzen zait. Aizu, nik uste hori hausarta da, orokorrean jendeak zain du, ni superpositiba naiz. Edo baiz jartzen dira moan delako Mr. Wonderful, ez? Bai. Baina horrek laguntzen gaitu benetan, nik uste horrek egiten dula gure intensidadea apur bat deusestatu edo deslegitimizatzen zu batean ere, ez? Ze, bada, zatik ez, triste nago, utzipakean, ez dut hori egin nahi, ez da? Eta ez da ezer gertatzen tristea egoteagatik. Gertatzen da, zerbait kontinua denean, eta ratu guztia hori sentitzen baldin badezu. Noski. Baina egun batean triste baldin bazaude, lasai. Hori da, eta nik edo dizoain pentsatzen, gorrotot ere esan diaten naiz, aserretzen naiz, ez da, agendonak eri bada aserretu naizenan arrazoia, baina esaten lasai egon, lasai, eta ni, aizu, lasai nago, eta utzi aserre egoten momentu honetan agian, nik baina aserre egon nahi dut, gero ondo gongo naiz, baina lasai esaten balin badidazu, okerro jarriko naiz agian, ez? Bai, gainera, nire lankidea antzan editzen da klaken beste zatia, eta beti gaude, kotxean berberan, zenik ez daka karnetik, ez daka kotxerik, eta ez dago nire planen artean. Eta beti nago beraikin kotxean, eta beti nago super aserre. Beti aserre. Eta aintzane, lasaitu, Laura, eta ni ezin dut nago aserre, eta utzipakean pasatuko zait, disfrutatu dezake momentua, baina momentu honetan aserre nago, eta utzi bar zait. Ba hori da, utzipakean pasako zait, eta aurrera egingo dut, nire bizitzarekin, baina nik batez ere gorrotat hori esan diatenean, gizonek, ez dakit. Zatik gizonak, benetan emozio, aurrekoan, pegatzen lagunekin hitz egiten, eta dana esan, eske gizonak dira lisiago emozionalak, gizon zizeteroak, bueno, gizon asko ere bai, baina, eta aurrekoan detuterren irakurri nun, eta nisk, ados nago, eta orduan nik uste dut, gizartean, ez dakit, ez gaitasun hori gizonei emozio komplexok erakusteko ere egiten duela bihurtu horrelako hori lisiago emozionalak, eta gu aldiz kontrakoa egitea bultatzen gaituzte, eta gu gara kriston intensak. Hori dago, zakit, zer dutzen zaizu hori? Bueno, ni hasteko nire ustez gizarte honetan arazo handiena dira gizonak. Uste mundua hobeki jungo zala emakumezkoak egungo bagina leku guztitan. Eta ez gaitun ez usten, konkistatu behar ditugu, eta ez dakat inungo komplejorik puskatzeko burua behar bada, lortzeko nire postua. Ze ezin da izan, pertsona batek ezin duna esan nola sentitzen den, ezin da izan jabe bat izan. Ezin da. Ez ezin da, eta adibidez ere horren arira datorki da Euskal Herrian gaude, Euskal Herrian zer dakago irudio oso folklorikoa, baserritarra. Baserritar gizonak,
dira munduko agian lisa emozional handienak. A ber, ni kanpotarra naiz. Claro, zu Murtziatik zatoz. Bai, Murtziatik nator. Iritzen nintzen orain dela 3 urte, badakigu denok eta ez daki inor. Baina, baserritar irudi hori, bera, iruditzen zait, hori hartzea, guri irudia bezala, iruditzen zait, akatz handiena. Porque ezin da izan, zure lana izatea eta bakarri hortaz hitz egitea, ez hitz egitea zure sentimentoren inguruan, ez hitz egitea sentimendua daukazun zure emazteren gana, edo zure emakumeren gana, edo zure familiaren gana. Hori da, bueno, eske, ez da nahi aserretu jende gehiagin. Ja, aserrearen gaia ja gaurrera bat, Bai. Egia da, nik adibidez, naiz baserritarren irudia, nik uste badala Euskal Herriaren parte, baina zentzu batean modernitzatu behar da 100%. Ezin dugu mantendu gizon, zaharra, txomin agirre, ez duna hitz egiten dagoena isilik, ekarrik dijo alapota hartzea, hori gai ez nik uste dela Euskal Herrian adierazle oso handi bat, intensiade faltarena. Eta, agian, gainera, dago ETV-en programa baserria, bale? Eta baserritarrena. Fan. Nire bai. Eta hor kontratu bat gozataz, hitz egin dugu baserritar gizonak direla oso intensoak, baina ez dira intensoak barkatu, ez dira intensoak, baina horra dijoazte daude presiopean eta danak negarrez amaitzen dute. Ez, baina hori da prepotentzia. Prepotentzia eta intensitate. Porque haiek ez dira munduko indartsuena. Egia da. Baina ni flipatzen nun, denak negarrez, askotan negarra egiten dugu lotu, hori ez egin negar edo horrela, eta nina baina hauek ez omen dira oso hotzak. Eta horregatik harrituta negoen. Baina ni fan baserria behar dugu olako programak, aprobetzatzen dut esateko, baina egia da nik uste negarra egiten dutenean da gehiago sentitzen dutelako humilazio moduko bat. Bai. Bere pertsonaien inguruan gaizki egin dutelako puta mierda bat, ez dakit, egiten dutenak, ez dakit, agian izenak ez dakizkit otsongi, barkatu. Eta ez dakite orduan emozioak kudeatzen. Claro, eta orduan esaten dute, ai ama, ze humilazioa. Eta hasten dira negarrez, porque haian dira familiako decepzioa, eta ez dakize, baina eske bere sentimenduak ez dituzte kudeatu inoiz, orduan bapatean denak etortzen zaie, eta ez dakite zer egin horrekin. Noski, zeiten bat, negar egingo dut. Baina, orduan, adibidez, jarri dugu baserritar gizon zaharra, intensiaden kontrako, baina ze jarriko zenuk ez? Euskal Herrian zer urratu alzaigu? Zer da euskal intensiadea adibidez? Hombre, nik uste dut Euskal Herrian intentsitate gehiegi daudela, politikaren inguruan batez ere. Bai, hori bai, ados nago. Eta gero, hau da beste gai bat, eta gero netziko dugu beste podcastarako, baina kuadrillak. Bai. Hau gai interesgarria da. Cuidadito. Hemen sartu behar da. Zure laguna, dela putakume hutsa, baina zure intentsitatea erabiltzen duzu defendatzeko zure laguna. Hori da. Cuidadito kuadrillekin. Iruditzen zait, gizarten, beste oinarri bat, bueno, eski, nahi dut ez hitz egitea, porque eski galduko den nerea, ez dena nerea, da mutilarena, porque evidentemente ni ez naiz hemengoa, orduan nik ezakau kuadriarik, orduan akoplatzen naiz, eta orduan nik kritikatzen baldin bade zerbait akoplatuta nagon lekuan, pues ezin da ere ez, baina. Bueno, baina nik uste badara zozer kritikagarria dana, eta arrazoiz intensiadea nik uste politikarekin zarezuna ja, hori guztiz egia da, mesedez, eztabaida batzuk, dogma batzuk, ortodoxia batzuk, askotan ematen dira, kezkagarriak eta Arnaldo Otegi eskerrik asko, baina askotan Arnaldo Otegi dela gure lider supremo, ez Stalin moduko bat. Eta, ni Arnaldo Otegi ondo erortzen zait, baina nik uste dut, batzutan naiz, intensiade hori peldu behar dela pizkatxo bat. Bai, baina gero ditugu beste emakume batzuk direla intentsoak ere, izenak barkatu baina ez ditugu goratzen, eta egiten dituztenean diskurtzoak kriston indarra sartzen dute, eta esaten dugu, eske senarra hil zenean burua jun zaio. Barkatu, emakume horrek eman du dena Euskal Herrianen alde. Orduan, isildu zaitez. Isildu zaitez. Orduan, azken finean ere, izten gara, sartu garenan eukidegun, gauza igualera, ez generoa. Generoak egiten dura balintzatu. Horren Euskal Herriko gizonak, ez dira intensoak, emakumeak badira intensoak, intensoak garela esaten dute. Nik ala ere hemen, beti ikusten dut ez dakitzen da zoritzen, ni adibidez, lagun bat adibidez, mutil hetero ez, mutil cis bat da, baina gehiago da. Eta, egin zautu duan pertsonarik intensionetakoa. Eta, niri oso iruditzen zait.
Eta ni nago superfull, baina jendeak bat egiten du komentario, zara super dramatika, zara super dakitzer. Azken dudako nik uste lotu ere hori feminitatearekin. Bai, guztiz. Gizon dramatikoak ez daude. Eta baldin badaude, puskatzen dituzte beste arauak, ulertzen. Noski. Eta gainera, hartzen da dramatismoa, zerbait negatibo izako balitz bezala, eta ez dago batere ados. Dramatismo, ikustea pelikula bat, eta sentitzea, eta negarra egitea Titanekin ongi dago. Oso ondo dago. Eta baita ere, nik dudan beste gauza bat. Bizitza oso intenso sentitzen nik uste dut badala, onena. Ze azkenean bizitza, ez dakit motza luzean, baina bizitza bakarra dakagu, eta aspergarria baldin bada, triste ez da. Hobeto da sentimendu bakoitza, potente sentitzea. Bai, motel hori, mitiko marra, planoa, ez nago ados. Ez. Eta gainera, jeitsi behar da, eta igo behar da, eta hola da, bizitzan ikuste. Bai. Eta jendea reprimitzen duna bere sentimenduak, bakarri, jendeari ongi erortzeko, hau baitare gaia. Ezagutzen detenean pertsona berri bat, beti da, bale, Laura, lasaitu zaitez pixket, ez dugun nahi beldurra eman. Baina gero ezagutzen naute azkenean. Eta azkenean, ni naiz, hori. Hori da, eta onartu behar zaitugu edo zaitugu onartu behar punto. Baina ez ez zure burua molatu behar beste pertsona baten laguna izateko. Ez da, faltsukeri hutsa da. Eta gainera, gauza bat esako dut. Nik ez dut oiukatzen. Nik hola hitz egiten dut. Eta orain, saiatzen nahi naiz ez oiukatzen, zemen mikro bat dago, gaude leku batean, ez agize. Baina eske nik ez dut oiukatzen hola hitz egiten dut. Eske ezin dut aldatu, tio. Eta jendea, plan, Laura, jaitsi volumena, que ezin dut, tio, que eske da nire tonua, ezin dut ez ere egin, ezin dut. Ezin dut, orduan ez juun agian Europa iparraletikan, horragian, botako zaituzu tokitatik, esperientzia, nik ere saltu itzak eta ni Alemania, nola, aizu. Ezakit busean, trenean, eta hitz egiten lagunekin nago, eta isildu. Gainera beti hau tontua egiten duna, dela, jungo naiz, zuren bila, eta burua jango ez, zure burua jango ez zu. Guztiz ados. Ez ere, nik uste dut ere, hori, altu hitz egitea badala, zentzu baten aldarkapen bat, emakume bezala entzuna izateko. Eta gero ere, ikusten da beste gauza oso garrantzitsu bat, eta horrekoan Samantha Hudson ere idola supremaktik, hola da. Evidentemente, esaten zuen, barkatu, alnaiz hile ozen momentutan, horoni jongo naiz egunero, divina, superintensa, performance bat egiten, zatik eskiltzen manezo hilko naiz, guztiz ados nagotan dere, mamora gatuko da, bai. Eta nik uste dut, bizitza badala antzeslan bat, performance bat, eta egin behar dugula gure gure pelikula sortu, eta zerbatik ez. Eske bizitza da antzerki bat, eta jendea ez du lertzen. Ez du lertzen, benetako bizitza ez da fakturak ordaintzea, langile borrokaren inguruan hitz egitea, ez da hori bizitza. Ez da bizitza hori. Bizitza da beste gauza bat, eta jende horrek ezin du disfrutatu, eta pasatzen da agian bizitza osoa irakurtzen filosofia ezagize, eta galtzen ari zea bizitza. Eta bizitza da, eztabaidatzea zure bikoterekin, eta eztabaidatzea zure lagunekin, eta gero kaina batekin konpontzen. Hori da bizitza. Eta adibidez ere, bizitza hori eta eskantzezan, eskai ez peratzen dut, jendak ez nori da horrela ematen. Pertsona horiek ez da peratzen berak dianik beraien pelikulako protagonistak. Nola lez horiz pentsatu, ez? Ja. Arrigarria benetan. Guztiz. Ez dakit nola jarraitzen dute bizirik gure munduan. Ez, gure gizartean. Egia esan kostatzen zait, eta gainera hori, protagonismoa gustoko izatea ere, nik uste dut askotan emakumeen beti izan da protagonista batzea edo ez dakit, oiukaiten dezun, nik uste horreak azarriko ere azken fina generoarekin, ze guk benetan ozenago hitz egin behar dugu gizonen pare izan ebali badugu. Azkenan gizon batek esango oso zer lasai, eta jendak men egingo dio zuzenean. Eski gaur goitzean, aintzanekin kotxean, porque gure kotxean, aintzanen kotxean, ematen da, Euskal Herriko eztabaida guztiak, esan diot, gizonek egingo alu, ez du ezer gertatuko. Porque hitz egiten eginean Ignatiusen inguruan. Dela, berak esaten du humorista dela, ni ditut zalantzak, baina gizon pilei gustatzen zaio. Orduan ja lasai, kontuz horrekin, Gizonei gustatzen zaiona, kontuz horrekin. Futbola.
Hor ere, beste aipamen bat egin behar dut intentsiaden inguruan eta futbolaren inguruan. Noratan? Ez que ongi dago futbola eta gizonak direlako, eta haiek oiukatu dezakete gizonak direlako. Eta aldute negar egin, eta aldute intentsiadeekin oiuka, eta aldute jun, eta ez dakit, eske... Baina gizonak direlako. Gizonak direlako, adiz, joaztenean ez dakit, nerabeak One Direction ikustera, ni banintzen ditako bat, bale? Eta aztenean oiuka eta negarez One Direction ikusteragatik, horreko landean nerabe neskak, beti eske mukizu niñata, eta ez, niñata, erota haude, hormonak dira, eta gizera, bueno, eta gizonen hormonak futbolera ikustean, zer? Hori zer? Gizonek egin dezakete nahi dutena. Eta emakumezkoak ezin dugu. Gizonek, egin dezakete umorea ez dena umorea, bakarrik gizona direlako. Eski, askotan, esadezu, hori umorea da, hori ez, niri ez dira? Ez, gauza bat, itxusia zea eta egiten zea grazioso, ligatzeko, baina ez zea graziosoa. Hori da. Norbaitek esan behartu. Markatu. Mezu bat, gizon itxusi eta grazioso, ez zeate graziosoak. Ez zarete graziosoak. Zaite ligatzen, baina, lasai, hortik ez naiz jungo. Agian txortekiko dugu, baina ez beharrezkoa tontua egitea, bale? Oida, normalizan, mesedez, normalizan. Graziosoak gu gara, bale? Horixe. Eske, ni bira, anoeta ondo amezi naiz, amaran, ez? Amara berrikoa naiz, eta hori nagoadatu beharret, partidu agon bakoitzean, tropa giganta futbola ikusten, eta Claro, parkinak bete eta gizon pilo bat, zonia oiuaku... Mozkorrak. Eta baldin badira, juliganak, datozera Real Madridetik, zina gauzak apurtzen. Barkatu, ez da eskubiderik, hola, bizitzeko? Gutzugo horatzen duzun naziak etorri zirenean. Noski. Donostiko udalak esan zuen. Etorriko dira naziak, gomendio bezala, jaso terrazak. Bai. Tócate los cojones. Naziak, gizonezko naziak. Ni nengoen hor bertan amaran, evidentemente. Polemikaan, polemika hor, Lauragan, hola nahiz, ni. Eta zan, zean naziak, zean gizonak mozkorrak, bai. Tontakeriak egiten. Eta naziak ere agian, baina arriskutsuak. Aparte naziak, baina arazoa esan hori. Arazoa esan nazia zirela. Nik bertan uste dut futbola ez terminatu beharko zala, hori nire iritzi pertsonala. Afirmatibo. Vale. Baina, adibidez ere Salvame, iriko dugu beste meloi bat, Salvame. Hau agian, hau da, Espainiako programa bat, eta egia esan, nik ez dut ikusten, baina entzagutzat jende asko ikustela Salvame. Eta dago oso estigmatizatuta, eta aliz, ikusten duzu, gizonak ikusten Marka Telebista egun osoa, eta ez du inorrek kritikatzen hori. Pedrerol. Ferreras. Eske ez du ez da ezagutzen. Jarraitu ezagut, hashtag jo salvame, salvame, Mercedes, garbituko dizute burua. Mira, salvame ikustea, zu zaborrutza ikusten duzuna. Benetan esaten dut. Egin dut salvamek maltratoren inguruan, ikusterakoan futbolean, deitu nauzu. Eta hau da azkena, entatu nintzen aurrekoan egin dute salvame bat, baina gizonentzako. Hau da, futbolari buruzko, jo bat dakit nola egiten zen, hori ez da Pedrerol, bai, jugones. Jugones hori. El hormiguero. Ez, el hormiguero ere. Baina kontuz, bai. Baina jugones hortan, da, salvame bezala, baina da gizonentzat. Eta ordu nahi dute justifikatu, beraien intasia guztia futbolaren gatik dela. Eta nik gatzen duen gero, inorek ez dituko histeriko, ez intenso, ez dramatiko de mierda. Baina eski okerra da, porque ikusten da koka, programa horretan. Tipo bat igartzen zaio koka, polloa. Ordon, posazak ezer gehiago esateko. Hori dela gola argi. Ordon, argi nik uste gehatu dela argi faktore batzuk intensiadeak. Baina gainera, beste gauza bat, ja azkena, eta isilduko naiz. Salvame egiten duena da antzerkia ere. Ulertu zer den telebista da antzerki puroa. Showa. Baina eske jugonesen egiten dute benetazko bizitza izango balitz hori. Hori da arazoa.
Bai, eta arrazoa berri horren ikusten agarela joan beti patriarkatura eta dana gizonak mediokre izatea txalotzen da, ez? Emakumezko zen mediokre izan barzea, onena. Eta mediokre horren barruan sartzen da ere horako programa bat egitea. Tikaiz salbamena, antzez lan bat da, dago nahita egina, aspertzen dira nahi dituzte showak montatu bertan, eta intentzio horrekin egina dago, eta bakite zehazki zer egingo duten. Bestean, ez dakit ez dut ikusi, baina ez dut ikusiko ere, esan behar da. Evidentemente, ez du behar. Hori da, baina horregatik nik uste dut egin dugun guztien artean daudela faktore batzuk. Bat emakumezkoak garela intensak, ez da? Bai, eta erotuak. Erotuak. Eta hori ez dagoela gaizki. Ez dago gaizki. Eta ez da aspergarria. Ez da bizitzarik onena. Zuk, alapurtu bilduko zenuke moduren batean edo gaurko gogoeta? Hitz bat, edo bi hitz batzuk. Ostra, saia dakat, baina, bueno, utzi pakean nire tristeza bizitzen. Hori da. Eta utzi ere nire emozioak sakon bizitzen, eta mesedez, munduko gizon cis heteroak ireki zaitezte eta hasi zuen emozioak kontrolatzen. Eta kudeatzen. Eta hitz egin sentimenduaren inguruan. Hori da. Benetan esango dizut ez zarela hilko, esaten baldin baduzu, maite zaitut. Bueno, hori uste dela, hori bai da intensidadea. Intensidadekin amaitzeko saio erra hau ez da. Bai. Bueno, oso gustora hor naiz, Bai, nire oso gustora hor naiz. Total horatzean nago. Hori da. Noiz bait sartuko naiz. Bueno, eta ez dut aipatu hasieran, baina nire izena Magi da. Nik esan dizun Magi. Esan didazu, bale. Bai, bueno, oso ondo egon da zaio hau, esker mila benetan, Laura. Oso interesgarri izan da elkarketa hau, nik uste dut interesgarri izango litzatekeela agian gizonek hau entzutea, emakumeek ere noskitan, eta neska gazteek eta denek, baina gizon heteroak, mesedez. Hau zuentzako saio bat, izan daiteke apelazio bat egiteko? Gizon heteroek dakate arazo bat klakekin, ez dakiko zein den. Bueno, klak da, esan mozara, fagotas, eta emakumentzako, hola da. Evidentemente. Ordu, bueno, eskerrik asko Laura, eskerrik asko zoi ere, entzuleak, mesedez, ez egin iruzkin oso gaiztuak, eta iten badituzue, bueno, eskerrik asko ere, hori da, esan dena ez, fama beti da ona, txarra edo ona. Bai, alde nago. Hori da, eskerrik asko eta hurrengo saiora arte. Bai, aio. Aio.